Jatekoak eta ze akordatzetzea, ze jaten zenuten garaian, nola izaten bueno. zen? Eguneroko jana hor nola izaten? Ja. Otordu nola izaten zian? Gozaia konpazioatea zeiten zenuten? Gozaia, pues, papilla beti, ezakin, ogerinak inen eta papilla, asko. Gero jate genuen hartuare, txikitu makinan tartu erzila. Gozaitan, gozatzen. Hoi gozaltzeko? Bai, gozaltzeko. Bestela ez negauza asko, nipin, ez negauza asko hartzen nuen. Talua? Bai. Taluare eguneroko zen? Bai, taluak egunero izaten zian. Otordu eguardiko konpazioatea? Bueno, garrantzuak, potajia, hola. Jaki jata etxekoa o eosita izaten zen? Zerbait eosila izaten zen, bai. Gabonetan eta, zer rekordak azu gabonetakoak? Ilusi jokin pozo izaten zen? Pozo, genuen ordune bai. Ilusi izaten zenuten? Ja. Gauza jateko bestela, normalmente ez zan jaten. Potakia eta igandian garbantzua eta zebazkaiuna garbantzua ginulako. Igandetan? Igandetan, bestela babarruna. Ta olia eskoik eta? Olia eskoik gutxi. Gutxi. Orduan zana salbu eta hola iten zuten. Ja. Eta gabonetan ze jaten zenuten ba? Pues, ulen esan zu, azolioak eta bakailua eta geho haragilea. Zaten zen? Bai, ez zan, konporta eta... Postre? Bai, gozokila beste nekuan turroitoik. Baina, oan bezala atzan zeik. Normalmente.